Egunon eta ongietorri guztiok. Gure fedea ospatzera bildu gara Eukaristian. Fedea berritasuna da, aske egiten gaituena, gure lasaitasunetik ekintzetara eta bizipenara garamatzana. Hori da Evangelioaren arabera ondasunak biltzea. Ondasun horiek jartzen gaituzte egiazko zorionaren bidea. Hasiera eman dezaiogun Eukaristiari zure hitza entzutera abestuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuri izenian, amen. Jangoikoaren aurrean, eska dezagun bere errukia gure akatsen eta pekatuen barkamena. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Aitor ditzagun ba, gure akatsa, gure pekatuak, eta eska dezagun jaungoikoaren barkamena. Erruki jauna, Cristo erruki, erruki jauna, erruki dakiula jainko guzti saltxuet ure bekatu abarkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Goraipa dezagun jaingoikoa aintza abestuz. Gora
Egin dezagun botoitz, zatozke lagun jauna, zeure zerbitzariei, eta agerri zaiezu beti zeure bihotzona otoizkari zaizkizunei. Eta egile eta gidari aitortzen batzaituzte, bizi berri ezazueten gabe eta zaindu, zeuk egina den mundu hau. Zu ezeme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zuri eta Espiritu Santoren batean, jainko terre bizi beire gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de Eclesiastés. Vanidad de vanidades, dijo Coelet. Vanidad de vanidades, todo es vanidad. Hay quien trabaja con sabiduría, ciencia y acierto y tiene que dejarle su porción a uno que no ha trabajado. También esto es vanidad y grave dolencia. Entonces, ¿qué saca el hombre de todos los trabajos y preocupaciones que lo fatigan bajo el sol? De día su tarea es sufrir y penar, de noche no descansa su mente. También esto es vanidad. Palabra de Dios. Entzungo alduzue gaur jaunaren mintzoa, ez gogortu zuen bihotza. Entzungo alduzue gaur jaunaren gizakia hautzera itzularazten duzu esanez, itzuli lehenera gizakiok, bai mila urte zure begietan, atzo igaro zen eguna adina, gaualdi bat goizean belarra bezala, goizean erne eta loratzen baita, arratsaldean zimeldu eta ihartzen. San Paulo apostoluak Kolosarrei egindako gutunetik. Zenideok, Kristorekin berpiztu zaretenez gero, bila itzazue zeruko gauzak. Han bai dago Kristo, jainkoaren eskuinaldean eseria. Irrika itzazue goiko gauzak, eta ez lurrekoak, hilik bai zaudete, eta zuen bizia Kristorekin dago jainkoagan gordea. Kristo zuen bizia agertuko denean, zuek ere aintzatzu agertuko zarete harekin batean. Hilarazi itzazue beraz, zeuen baitan mundu honen araberako jarrerak. Lizunkeria, loikeria, irritzak eta grinatxarrak, eta idolatria den diru gozea. Ez esan elkarri gezurrik,
izaera zaharra eta honen araberako jokabidea erantzi, eta berria jantzi duzuenez gero. Izaki berri zarete, beraren egile den jainkoaren irudira eraberrituz doana, ezaguera beteagora iristeko. Horrez dago honezkero ez greziarrik, eta ez judurik, ez erdaindurik eta ez erdaingaberik, ez kulturadunik eta ez kulturagaberik, ez esklaborik eta ez librerik, baizik eta Kristo da guztia, eta guztiengan bizi da. Jaunak esana. Jauna zubeki Jesucristoen evangelioa San Lukasen liburutik. En aquel tiempo dijo uno de entre la gente a Jesús: Maestro, dile a mi hermano que reparta conmigo la herencia. Él le dijo: Hombre, ¿quién me ha constituido juez o árbitro entre vosotros? Y les dijo: Mirad, guardaos de toda clase de codicia, pues aunque uno ande sobrado, su vida no depende de sus bienes. Y les propuso una parábola. Las tierras de un hombre rico produjeron una gran cosecha. Y empezó a echar cálculos diciéndose: ¿qué haré? No tengo dónde almacenar la cosecha. Y se dijo: haré lo siguiente: derribaré los graneros y construiré otros más grandes, y almacenaré allí todo el trigo y mis bienes. Y entonces me diré a mí mismo: alma mía, tienes bienes almacenados para muchos años. Descansa, come, bebe, banquetea alegremente. Pero Dios le dijo: necio, esta noche te van a reclamar el alma, ¿y de quién será lo que has preparado? Así es el que atesora para sí y no es rico ante Dios. Auna que sana, Kristau urgarriok, hermanos, hermanas, todos en la fe de nuestro Señor Jesucristo. Hutsaren hutsa dena euskeria da, hutsa ezerreza. Entzun dugu lehengoko liburutik, Kohelet liburutik, Ekklesiastetik. Zertarako hainbeste neke, izerdi, buruko min, lan, zertarako. Gero azkenian, izertze horrein ez duen batei utzi berbaldin bai oso. Hutsaren hutsa. Vanidad de vanidad, dice Kohelet, vanidad de vanidades, todo es vanidad. ¿Para qué? Tanto trabajo, esfuerzo, sudor y lágrimas, si al final le vas a dejar a aquella persona que no ha hecho nada. Uchala, dena uchala, todo es vanidad. En la misma, sabéis perfectamente que van unidos el mensaje del Antiguo Testamento, la primera lectura, y el Evangelio. El Evangelio dice lo mismo también. Por el ejemplo, la parábola de un hombre rico que había tenido una cosecha inmensa y entonces se dice a sí mismo: ya sé qué voy a hacer.
construir unos almacenes más grandes y bueno, alma mía, tienes bienes almacenados para muchos años, descansa, come, bebe, banquetea alegremente. El mismo libro de Proverbios dice, comamos y bebamos que mañana moriremos. Lo va Dios y le dice, necio, esta noche te van a reclamar el alma. Y atesora para sí, no es rico ante Dios. No es rico ante Dios. Estas lecturas brotan de la experiencia de muchos hombres y mujeres. Entregan toda su vida, tu existencia a favor de los hijos e hijas u otras causas. Y luego experimenta la sinrazón de los desagradecidos. Una persona agradecida nos atrae. Una persona desagradecida nos resulta algo vomitivo. He escuchado a mucha gente, a bastantes padres he escuchado yo y madres he escuchado. Ay, nik jakin izan ban. Ay, si yo hubiera sabido. Ay, si hubiera sabido. El evangelista, en la segunda carta, San Pablo a los colosenses nos dice, ya que habéis sido revestidos, habéis resucitado en Cristo, revestidos de Cristo, revestidos de Cristo, revestidos de Cristo. Atesorad vuestros bienes en el cielo. No mintáis. Tratados como hermanos, todos somos iguales, no hay ni griegos, ni judíos, no, todos somos iguales ante Dios. Circuncidados, incircuncidados, revestidos de Cristo, portados como tal. Y atesorad tesoros en el cielo. Atesorad tesoros ante Dios. No sé, digo humildemente para terminar, para concluir, vivimos aquí. Vivimos aquí. Entonces tendremos que buscar más o menos una entente, si no es armonía también, entre nuestros deberes en esta tierra, en esta dimensión, aquí, y también respeto de Dios, cómo no. Porque si empezamos a pensar y sentir y sobre todo vivirlo y poner en práctica eso de, total, comamos y bebemos que mañana moriremos, así no funciona nada. Se entiende, humanamente se entiende, pero esa no es la actitud de los cristianos. No es la actitud que debe tener todo cristiano. Y no resulta fácil y sencillo, lo sabemos. Hemos sido revestidos de Cristo, estamos llamados a configurarnos cada vez más, gero eta itxatxiagoa, lotuagoa, Kristorekin. Bai, Kristorekin. Ala bediba, Espiritu Santoen indarrean, ez da? Kristoren balioak gorpuztu ditzagu. Ala bedi. Gure sinismena aitortuko dugu. Sinisten dut jainkoa eta alguztiduna zelurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuen egite sortu, eta Andre Maria Birjina handi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hile eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo, eta jainkoa eta alguztiduaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna,
pekatuen barkamena, harageren piztuera, eta betiko bizitza. Amen. Deigegu zenideo, jainko aitari eta eskari ezaiogun, entzun ditzala bihotzez egiten dizkiogun otoitzak. Leon aita santuaren alde, Fernando gure gotzainaren alde eta Elisa ardura dituzten guztien alde. Jaunak bere hitza zuzen aldarrikatzeko jakinduria eman diezaien. Eska dezaiogun jaunari. Por todos los que viven lejos de sus familias y de sus casas, que el Señor les conceda la fuerza y el valor necesario para perseverar en el camino. Roguemos al Señor. Herri guztietako eta erlijio guztietako gizakien alde. Jaunak bere ongi nahia agertu eta bere bidetei gida ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Por nuestros difuntos, que el Señor de la misericordia los acoja para siempre entre sus santos. Roguemos al Señor. Gauza guztien hasiera eta amaiera zaren jauna, egizu, lurrean bizi garen artean ez ditzagula ondasunak maita gauza guztien gainetik, baizik eta ez dezagula ahaztu zure seme-alabe izatea dela gure aberastasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eliz oso loparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zaude gure alde jauna, egitzazu zantu giardo hauek, eta espirituzko pario onarturik,
egin gaitzatzugu ere zeuretzat betiko pari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zubekin, gora bihotzak, ezkerra jarriko gure jaunari, egoki dabe eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzturi eskarrak ematea jauna, aita guzti santu jainko al guzti duen beti ere korri. Zugan ditugu bizitzea, mugitzea, izatea, eta gorputz honetan bizi garela ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna, eta betiko biziren hasiera badugu. Ta Jesus, hilen atetik piztu zuen espiritualen doai dugunok, badugu itxaropen, betiko salbamen izango dugula Pasko misterio. Horregatik guk ere, aingel guztiekin batean goresten zaitugu pozez abesten dizugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztien iturri. Egitzazu bada santu ogietar daube zeure espiritu isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz, eta odo legin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere goz gutza zijoela ogi hartu, eta eskerrak emanez atitzu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era beran afrondoan kalizaturi berriz eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizu behau nere oroi garri. Hau da sinismenaren misterioa. Horretik jauna zure zemen erioz eta piztura gogoratuz, biziaren ogi eta salbame kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldaren zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu,
Kiristuen gorputza tolartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango Juan jauna mundu guztian zabait dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Leon 14 gure aita santuarekin. Fernando Urotzen eta gizon guztiekin batean. Era berean izango Juan jauna piztu itxeropenean joan diren gure zenideak eskerronean goratzen ditugu, orain jangoikoaren gana joan berria diren, Jose Mari Osa y Fernando Gutiérrez. Baita ere gurotoitzea Mari Carmen, Guadalupe, Pepi, Xabin, Fili, Josu, Maria Xun, Sebastián, Angelina, Enrique, Luisa, Anjon, Andrés. Eldako guztiak erarritzatzu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izkigu arren guztio betiko bizitza eritxi ezagun. Janguika Maria Virginia Dobatxuerekin, Arezena Jose Santuerekin, Apostolo Santuekin. Eta gizaldi guztietan zuedizki izan diren santuekin. Haiekin bat zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak endo erakutxeri jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egun ontan, zure errukieri esker, pekatutik garbi bizi baitezen, eta ez du aldietan sendo, betiko zorionain itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk izan adapostole, pake usten izue pake maten, beira zuri izan ezin izmenari eta ez gure akatxe gure pekatuei eta zure gogoa desiradan bezala emaio zu elizari. Man gure familiai, herriari, munduari pakeman batasuna. Errei bizi baizera gizaldi eta gizaldi guztietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eman eskaini izan elkarri pake goxoa. Démonos fraternalmente la paz. Pecado
Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichosos los llamados a la cena del Señor. Señor, no soy digno que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. Ramón Torri, sentaos un poquito.
Bertso txiki bat kantatzeko ta, ni beti bezelaxe bai, eleizkizun hau hilberri degun, akordatzen deu Jose mai, seguru nago guri begira, han egongo zaigu lasai, eskatze jogu eman daigula, laguntza ona guztioi, eskatze jogu eman daigula, laguntza ona guztioi. En nuestra memoria agradecida a todos los que nos han precedido en el retorno a Dios Padre. De ahí el agradecimiento de nuestro vecino, Akulu José Ramón, en honor de su cuñado, recientemente fallecido. Egin dezagun hotoitz. Zaindu ezazu beti jauna, zeruko giaz janaritu eta bizi berritu duzun zeure herria. Eta guretza duzun etengabeko arduraz, egin gaitzazu betiko bizirako gai. Jesu Kristo gure, jaunaren bitartez. Jauna zubeki, beren kasaitzatela jangoiko alguztiduna, kaitak eta semeak, eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakea. Os voy a pedir un fuerte abrazo a quien está tocando el órgano y al coro. Menudo coro, menuda bendición tenemos de teneros a vosotros de cantores y cantoras. Soriona bios besetikane, mesis beta.